Andoni, gaina, arratsaldeon. Baita, zuri. Arratsaldeon, arratsaldeon. Bueno, modaz pasatu eta ez, eta gainera oso oso modan dago, izpide da txapelketa nagusia. Oso izpide, eta zu badakizu inopaino hobeto. Badakigu, bai, badakigu, baina gaur berriz ere atzera joango gara. Atzera, bai. Ze txapelketa tokatzen da? Ean, gaur... 1989koa. 1989koa. Eta Jangoikoak esan zuen egin bedi argia, Andoni gaina, egin bedi ze koloretako argia gaur? Bueno, ba, gaur txuria jarri diot. Kolore bat jarri behar zen, eta ez dakit kolorerik eza ez den txuria, baina bai txuria. Beltzare izan zitekeen, txapelduna Jon Lopategi izan zen, eta bere gontizen hori zelako, baina inunpean gehatuko gineak eta txuria. Eta orduan txuria zergatik, Andoni? Ba, bera, irudiak ikusten baitugu, begira jose du. Berzorei gehienak txuri izan zitekeen, egun hortan. Egia, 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 bai. Eta nik usten nahi gabe izan zela. Bai, zuek, Grazia klasikoan. Zuera txuriz, Andoni. Nire txuriz. Eta hori da kandidatotzaz geneukalako geure burua. Bai! Ez broma da, baina. Grazia klasikoan, autagai politikoak txuriz jantzite zidan. Kandidato horreati da, kandido, inozentzia, txuritasuna. Eta nik uste dut, bai, txuriz jantzita gendela. Bai, Sebastianek marra batzuk ere, bai, ezta? Goiti bera marra batzuk. Bai, zun topatuko txuri-txurizik eta. Zuk Grazia aipatu zu, bestela Ibiza ere aipatu genezik, ez da, Andoni? Bai, Ibiza ere, bai. Ibizako festa bat ezaldu ematen horre. Bai, Ibizako festa, bai. Ibiza ez dakigu, baina Jon Lopategik jantzi zuen egun horretan txapela, 1989an gaude, eta azteko adinak atentzioa, ematen du. Zenbat urte zituen egun hortan? Bai, 54 urte Jon Lopategik. Eta aurreko txapeldunak, zelazten izasok? 28 jantzi zuen eta gerokoan nik 32. Beraz, bai, bada, txirritaz geroztik, 55 urtekin txapela jazten, ba, bueno, igual zaharrena ez da. Bai. Ematen du, bai. Bai, ez da, aipatu beharra da, bueno, bere bersoi bilbidearen gailurra jozuela hor, ez da, Jon Lopategi beltzak, garrantzitsua izan zalako. Nik uste dute Jon Lopategi 60ko hamarraldiko txapelketetan ere antzen, eta batez ere, ba, ez dakit, 65-etik, 65, 18-ra, Jon Azpilagakin batea, bi Jon, Azpilaga eta Lopategi Euskal Herrian plazaz plaza gehien ibili ziren bi bersoari izan zirela, eta Frankoren aurkako urte haietan, ba, esango nuke, muturreko bersoariak ez da. Baita, askoren eredu eta askoren irakasle ere, bai? Baita horire, gauza asko izan da Jon Lopategi. Jon Lopategi esate baterako, bueno, ja, 80-tik aurrera, berso irakasle izan zen, ikastolen elkartearen bidez, berso irakasle. Eta nik uste du transmisioaren lan horretan asko egin zuela bai. Aipatu izan dira, Unai Iturriaga eta Igor Lortzak adibidez Jon Lopategi askotan aipatu, bueno, beste bertsolari askok ere, bai. Bai, hor daude, bai, Iraitxe Ibarrabera edo Gojenola Anaiak eta Markina Durangaldeko jende asko. Ariz Lopategi, Lopategiren semea bera, bai, mordo bat. Josu Goiko, bueno, gero beste lanetan gehiago ezagutu ditugunak, eta esatea bateako, spoiler bat eginaz, gero bisitatuko zaituzten Ander Lipuz ere. Abai? Inigo Ibarra, persoetan ibilitakoa da, eta Jon Lopategi irakasle zuela korrespondatu. Ara, orduan gero igual bertxo bakantatzen dut, seguro asko gustatuko zaiola proposamena. Horretarako ere, horretan ere ausartuko da, seguro. Seguro asko, ez. Azpilaga eta Lopategi aipatu dituzu, bikote benetan izugarria, ez da urte askotan, eta izkutuko bertxo aldi asko egindakoak ere, bai? Bai, Frankoren garaian. Bai, eta ezain izkutukoak ere, bai, iragarri gabeak, baina jendetza hurbiltzen zen garaietakoak, bai, bai. Edo zein zelaietan mikrofono bat eman horiei eta jendetza elkartuko zitzaien. Ba, haien lanaren lagintxo bat badugu eta ikusi egin goitugu, entzun egin goitugu, Azpilagatagoz eta Lopategi. Kantatu izan daunean, alkarrekin oso ondo konpontzen geha, bertzolagun oso nada Lopategi. Batek kandela jarri eta bestiak zua piztu ez. Bai, bai, oso ondo konpontzen geha. Eta arrakasta hundi izan genuen eta arrazoia ba simplea, abertzaletasunaren sentimentua, bertzoz, kantuz, herrieri ematea. Zigor asko ere izan zenuten? Buf. Guardi zibilak azetik, zibiltzen nien larri, biltzen ginen, baina gainon ziren pozik ere bai. Zemat kontu eta zemat anekdota izango zituzten. Oie biak, bai, eta gainera oso bikote berezilea osatzen zutela esango nuke.
aurrelana beti Azpilagak, Azpilaga arranka hundiko bersolaria zen, hasi Azpilaga esan da hasten zen horietakoa, eta ondoren Lopategi. Segurazko besteak irikitako bideetan zirrikitu zailagoa bilatuz. Aipatu duzu ibilbide luzea izan zuela Lopategi plazaz plaza txapelketan ere, bai? Ze aurrez txapeldun orde izan zen, behin baino gehiagotan? Bai, bueno, 60ko hamarralditan finalen batean izan zen ja gaztetan, gero, 80koan ez zuen parte hartu, baina 82an Amurizaren ondoren txapeldun orde izan zen, Amuriza txapeldun eta Lopategi txapeldun orde, eta 86an Sebastian Lizaso txapeldun, eta berriz txapeldun orde Jon Lopategi. Bi aldiz, bi azken alditan txapeldun orde izan zen, eta tokatzen zitzaion. Txapelketa desberdin horiek denak kontuan hartuta, ikustitzagun Jon Lopategiren irudio. Lagun maiteak gorde dezala, merezi duen txapela. Jon, destinoaren zerbait ote da bigarren geratze hau? Baleike, baleike. Edo lehenengo izateko gai ez naizela. Nik uste dut nik ontan amaitu beharko nukela, ja, nire adinaekin eta nire txapelketan historiako bukara bat bezala izan daiteke lau eta ez dakit, nik uste dut ez nukela joan behar txapelketara berriz. Eta hala izan zen, Andoni, ez zuen berriz kantatu? Ez, txapela irabazi zuen eta ez zuen berriz kantatu. Plazatan ere desente bakandu zuen bere jarduna. Eta, bueno, ezaugarri bat da hori akaso Jon Lopategirena eta bere pedagogia ikuspegiarena. Unai Iturriaga eta Igor Elortzak askotan aipatzen dute, nola behaien irakasle izan zen, batetik bestera eramaten zituen bere furgonetan, baina nola adin batea iritsi zianean, ez dakit 17, 18 urte, esan ziren, bueno, nire ezin dizuet gehiago irakatsi, eta hemendik aurrera zeuekin zeuen bidea. Eta, bueno, bada pedagogia irizpide bat, aldane arte lotu eta irakatsi, eta erabakitze duzunean onaino, egan utzi. Eta 89ko txapelketara itzulita, Andoni, bazen bertsolari gazte bat, finalertan, Xabier Eguzkitze, izenekoa. Bai. Sekulako gana egin zuen. Gaztena bera zen, urte hartan, ez da gitu, eta iru urte. Eta iru urte, Xabier Eguzkitzek, sekulako lan egin zuen, da etzen txapeletik urruti ibili. Bueno, bersozale elkarteak antolatzen zuen bigarren txapelketa zen, eta partaideza oso zabala, 109 bersolari edo ginen, eta, bueno, nobedade gizara, lehenengo aldiz, komisio bat bildu zela, bersoa epaitzeko irizpideak finkatzera. Ara? Bai, eta, bueno, irizpide batzu finkatu ziren. Horki datoz, beraz, gaur egungo zautu ditugun irizpideak. Hor ja, bueno, emakume bat ere irizpide talde hortan izan zen. Lehen aldiz ez da? Bai, Arantxa Arruti izeneko bat. Eta, bueno, bai, irizpide horiek finkatu zituzten edo batzu behintza finkatzen saiatu ziren. Esate baterako, ba, bueno, gauza oinarrizkoak, bersoa ez da idatzizko jarduna, beraz, idatzizko jardunean lege diren hitz, sintaksi, kontuak ez dira inertzi baloratu behar ahozkoan. Eta gero aldi berean inferentzua. Bai, baina jendaurreko jarduna da, eta beraz, ze jende da onaurrean aintzat hartu beharko dute, eta edo zein ahozko izkera ere ez dakit baliagarri den. Olako irizpideak. Komplikatua dira, Oso. Oaindik ere komplikatua dira. Bai. Komplikatua dira, Bai. Dena da insubjetiboa. Dena da insubjetiboa. Baina ia jolas hortan sartu ezkero, onartze duzu, irizpide batzu jarrita obesiagoak, okertsiagoak, zehatzagoak edo zabalagoak, irizpide batzu jarrita hobe dela. Eta orduan epaileen artean izan zen alako gatazkarik? Ez nuke esango. Ez? O bai. Adostasun bat izan zen, edo sumatzen zen provintzialismo nola aipatu genen aurreko txapelketan? Igual pixka bat hiltzen hasia zegoen provintziak eri hori, oraindik ez zerbait izango zen, bai? Baina nik esango nuke 86an jozuela gailurra provintziak eri horrek eta pixkana hiltzen hasia zegoela zorionez. Gaur ere bertso bat aukeratu diguzu, kasu honetan 86ko txapelketako bertsoa, Lopategirena, ze irizpide, erabili duzu horretarako? Bueno, ba, beltza, Jon Lopategiren bertso bat aukeratu nahi nuen, eta 86an Sebastian Lizasok irabazi zuenean,
Ile irabazian ibili zen beltza. Bukaeran arte aurrena zijoan zailkapenean, egindako lan bikainari esker. Eta orduan, 86ko berso bat aukeratu dut Lopateginena, erakusteko askotan irabazte duzunean ez duzula, saiorik onena egiten edo bersorik brillanteena botatzen, baizik eta irabazte ez duzunean. Guri hori gertatzen zaigu, Andoni. Bai, bai. Bai, normalean bai. Bai, da. Bai, da. Normalean bai. Bai, ja, noiz uste jozuen hori gertatzen. Bai. Osogi, osogi. Entzongo dugu, ikusiko dugu bai. Bertsoa, eta gero elkarrekin amaituko dugu. Hauxe, Jon Lopategi. Erropa zarroiekin etxian nengoen beti jantzi oinaiz aldenik ondoen. Akaso bota ditut behar zan baino lehen, baina ondorioa horra hor nabarmen. Triste nago zeren aitona zarroren, jokoa gaur zer den ikusi ondoren. Miseria gehiegi daukagu hemen, miseria gehiegi daukagu hemen. Ederra! Ederra doa, askok buruz ikasi genuen eta seguru nago zenutena ere bai. Bai, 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 bai. Eta, bueno, behatziko bateko lau puntu motx hoien eskailera, erori gabe, hain dotore jostea oso zaila da, eta, bueno, bihoak jo gure miresmena, ez da, beltzari. Bai, hau izan daiteke agian, bertso frikismoa egon den etxeetan, horrela, benetan miretsi den bertsoetako bat, ez da, eredugarria behatzi puntuko bat egiteko. Bai, eta horretik ekarri nahi nuen, ez zuen irabazi, hori kantatu zuen egunean, baina kantatu ez zuen egunean, ba, txapela jantzi zuen, eta oso, bueno. Ba, Andoni, gaina, eskerrik asko. Zuei.